Atxalde on denoi, ongi etorri Berastegia. Gaurko jardunaldik, interesekoak izatea espero dugu, benetan ilusioekin gaude. Esan behar dut, jardunaldi hauek prestatzeko Tolomendin laguntza ezinbestekoa izan dela. Herri mailan bakarrik ez dugu behiratzen, eskualdeko ikuspegiakin saiatzea era hontako ekitaldi egiten, eta egia esan oso erresa izan da Tolomendikin elkarlana izatea, beraieke ikuspuntu berdinetik, bide berdinetik jorratzeko asmoakin, ilusioakin zeudelako, bai? Eta bueno, azkeneko, bea asteburua sortu zen orain dela 4 urte, 3 ekitaldi bea asteburu izan diteu, eta, behar batzutatik sortutakoa da bea asteburua, eta, bide bat da, bide batzuk jorratzen saiatu geha horrekin, baina, aurten, erabaki dugu be jardunaldi eta mugatzea. Jardunaldik guretzat, bai Berastiko bezala eta eskualdeko bezala jardunaldi lehen sektorean inguruko jardunaldi guztiak garrantzitsu dira. Lehen sektoreko gaiak plazaratzea eta hitzeiteko eta elkar banatzeko aukera izatea garrantzitsua dela iruditzen zaigu, eta saiatuko gea, hau barrendik esaten, ni bitzat saiatuko naiz, urtero jardunaldi hauei eusten, momentum deritzen gaiakin. Aurtengo gaia, Berastegikoi interesatzen zaigu, aurtengo gaia, proiektu bat badakagu hor hasi biden, ondo definitzuako proiektu bat, ez da erresa, proiektu mota hontako proiektu definitzia, dakaulako, pausoak eman egiteu, baina ez da erresa pauso batzuk ematea, eta, aurten, pixkat elikagaian inguruko, elikagaiak eta bertako produktuakin aurre egiteko inguruko proiektuak eta zailtasunak eta gauza horiek azalduko diala pentsatzen hemen, bai? Gero, Eneko Maiozek, Tolomendiko lehendakari Eneko Maiozek emango du atxaldeko izlarikin galderak eta pixkat berak emango da atxaldea, eta berak aurkeztuko ditu gaurko izlarik, baina, benetan eskerrik asko jarritu zuen errestasunagatik, eskerrik asko Tolomendi nola ez, eta eskerrik asko zue guztioi etortzeagatik, eta jardunaldik balioetxo bat zaizkigun, eta bide berri batzuk irikitzen, eta hasita dazkaun proiektuk, bide itxeguen urrengo urteetan. Eskerrik asko etortzeagatik. Eta, guain, deituko diot, Eneko Maioz, Tolomendiko lehendakaria. Eneko, eskerrik asko, Tolomendiri eskerrak eman dizkat, baina pertsonalki iride eskerrak eman nahi dizkit, jardunaldi hau antolatzen laguntzeagatik, eta gaur moderatzaile lanako egiteagatik, eta seguru atxalde emankorra izango da. Hortik aurrea, irea ekitza. Eskerrik asko. Eskerrik asko, ongi etorri, batez egualdi honekin behixo kostatzealako, leku itxi batea sartzea, ostialen garai hontan, baina, ustete, gai interesgarrik dauzkeula aurrean, eta, pixkat bertako produktuan ingurun aituko gea, herrietako proiektuaz,
Eta, bueno, batez Andonik esatezuna ez, zuentzako ere eta berastegintzako ere, baliagarri izan dedila guzti hau, zuek ere, zuen herrin, zuen proiektuk ere garatu alizateko ez, hoxe dalako azkenen jardunaldi hauen helburua. Eta, besteik gabe, Uxuekin hasiko gea horreneko txandan, Uxue Artola, nahi zunen. Alkatea baino zea rendebu gutxikokin, baino kategori gehiokin. Ongit horri? Eskerrik asko. Alkatean ofizialatak extraofizialki. Bueno, ez da horreneko aldie, egoera hantan gaudela. Orduan, pixkat errexago dauke. Hau ja pixkate ezak puskatzeko, baina Tolosatik gora naturala esaten nun, ai ama, erdin mai bat egon gotea, hankak eta ondo egiko eta itxu, beraztein, silek eta seguro jarritxuen, Argi bili. Ai ama. Bueno, horreneko pixkat behotzeko, esplikatu ikuzu, zein da Uxue Artola eta zertan dabilen, da horrekin kokatzen hasiko. Bueno, eneko kondo zen du bezala, Uxue naiz, amezketatik nator, pixka bat, Andonik eskatu ziten, gerturatzei bagen euken, pixka bat hitzaiteko, gure proiektu txiki hortaz, azkenen, nik baserrin jaio eta baserrin bizi izanagatik, iritsi izan momentu bat, afizio genuen gauz bat, ofizio bilakatzeko, eta, egoera araxe suertatu zalako, aziendak bagen itxun, geixo jarri, eta, esan genuen, bertatiken, ez da, pixka bat, bizi modu edo ateatzen saiatu alizateko, hasi ginen, pausuk ematen. Azkenen ez da erresa, askotan esan dugun bezala pausu hori ematea, egoera hortan zenbat buruko min, izatea gai izango tegea, ez otegea, nola jungoa gauzte, nundik noa, jende nora erantzun gau, izan zen pixkat ez da igual, hasiera hortan euki genuen buruazteik haundina, animalikin lan nitia zertan bagenekin, eta hori nola biderature bagenekin, baina hortiken aurre emateko pauso hori, pixka bat, zaitasun batzuk medio, baina, erabaki genuen aurre egitea, eta gure proiektu datza, guk behorrakin iten dugu lan, Euskal Herriko mendiko zaldi arrazakin, eta aragitako arraza bat izanik, guk lehendiken Tolosako arategi baten jartzen genuen, ez da, aragi hoi, baina, arategi hoi itxi izan, eta esan genuen, guain zein bar dut, eta pixkat hortiken hasi ginen tiraka, ideai, eta garatu zen arte proiektu, urte batzuk pasazien, baina hortiken etorri zen idea hori pixkat, azkenen salmenta zuzena heldu, eta bideragarri inalizatea guk etxen geneuken genero horrekin. Eta pixkat proiektue hola hasi zen, idea aurretik zetorren, eta gero gauzekola pasazielako, eta bat beste, aurren genuen, eta egida gaur egunen, ja laugarren urtea da formalkia hortan gabiltzela, eta momentuz printzipioz jende oso ondo da erantzuten, eta oso guztuago de, momentuz lortu deunakin. Oindik atzean akin bai ez? Bai, hemen ezin da gelitu, bestela... Hemen, behaste burutan, da behiardin olde hoetan, asko itzen da hartzantzaz, asko itzen da arkumetaz, eta, beskat, nola produktu hori balorean jarri, eta, ze garrantzia daukan horrek, ez? Produktu hori balorean jartzeak, eta benetan horrek natzen daun hori erakusteaz, ez? Bai, esken nik uste gaur egunen zerrin bideragarritasun noi bermatu nahi baldin badeu, pixkat hortiken heldu behar diula, azkenen beti besteen ganako menpekotasun noi euki gabe. Adibide guztitan ez da posible, igual batzu volumen handigoa daukialako, beste batzu txikigoa, baina nik uste bai da pixkat lanketa gehiago eskatzeu, hori egie da azkenen askoz esfortzu handigoa da, inbarra darako pixkat denetik, administrari izan behar dezu, ganaduzale izan behar dezu, azkenen ate asko edo arlo asko ikutu behar die, baina nik uste gaur egunen hortiken helduta eta askotan hitzein daun, produktoi benetako balore erantzioi edo emateko, nik uste bidea
hoi izan behar dula, edo, bueno, ni bintzat ala sinistuta hasi nintzen, eta hola segitze dugu aurrea. Eta eske gainentzen menpekotasun hori beti bada zerbait, eta gaur egunen adibidez garbi ikusten ari gana bai da, ezta, gure kasun adibidez, muixalak, hoen bada alako atasko moduko bat, edo ez da, esaten du asko da hola, ezin dela komerzializatu, ezin dela atea hemendiken, eta orduan, 2 urtetan, muixalan bizi prezioa, jetxi da ikeragarri erdiraino, ezta. Eta orduan esaten duzu, ni momentu hortan pentsatzen dut, ez da, igual, bideragarrie bai da momentu honetan gure ustialeku txiki ezan, guk mantentzen duelako, ez da, salmenta zuzenan bidez, horko prezio edo balore hoi. Besten menpekotasune dagoen momentu hortan, prezioa erdira jumar baldin badu, entregatu behar dezu, atera behar baldin bazu daukendu behar badezu, prezio hortan, orduan, bideragarritasun hoi galtzen du, orduan, hor da, menpekotasun hortan, hainbat momentutan, zaila da gestionatzea, eta buru uste asko ematen ditu norbeak bere ustierekola aurre ateatzek, baina holako momentutan baloratzen duzu benetan, zatezu, ostras, nire esfortzuk balio du hoi aurrea ateatzeko. Eta nik uste, hartzantzakin, ingurun adibidez, badaude, hartzai batzuk, eta hor ikusten da, ez da, menpekotasun hortan, etxeko produktu hoi alba da behintzet, eraldatu eta eskura edo merkaturatze prozesu hortan balore bat ematea bideragarri izateko. Balore hortan ere, pauso batzuk eman ditu Aralarrekok, ekologikorako salto hori, bertigoak, ondorioak, pixkat ze suposatzen du hori zuentzako? Bertigoak beti emateu, azkenen paperak, gehienengo asuntoa izatea, baina azkenen gure kasun adibidez ekologikorako salto horrek, ikusten dugu balore, ez da, erantzi horri guendiken eta beste plus bat erasteko aukera emateigula. Gainentzen igual ez digu suposatu guk egiten genuen maneju aldetik horrenbesteko aldaketaik, hor modu oso estentsibon egiten genuelako lehen, eta oain, azken alderdi hortatik ez digu lan asko suposatu. Gehiago da, betikoa, arlo burokratikoa dela, eta arau ediela, eta bat eta beste, hoi da pixka bat, guri eta jende, ingurun igual komentatzen duzun ez da, jende gehioi atzera pausu hoi edo aurrera pausu hoi ez ematea ekartzen duen arrazoia. Baina, nik uste pixka eta usartu behar deula baita ere gauzek, lehen esan duena, baloren jarri eta balore erantzioi erastea, bestela zerbait berdine, denok berdine egin behar baldin badeu, edo kanpotik datorren janari horren modu berdinen ekoitzi behar baldin badeu hemen, azkenen ezinezkoa da balore erantzi bat ematea. Zerbait desberdine izan behar du, edo modu desberdin baten ekoitzie, azkenen balore erantzioi eman alizateko. Ez, pixkat. Bestela batu den moduzin korrika egala. Ez, importantea ez, askotan iruditzen zaigu beti oso bakarrik gaudela eta proiektu batetaz bakarrik egala hitz egiten ez, eta ze garrantzia daukan komunitateak ez, komunitate horrek, babes horrek, ez aipatu duzu ekologian ere, babes hori, talde bateko kide izateak, eta pixkat komunitateari begira, amezketan, indezute lanketa interesgarri bat, eta pixkat azaltzea nahiko nuke. Zer dan eta zuretzako zer suposatzen du? Amezketan abiatu genuen, guain dela urtebete edo, urtebete gehiago izango da zan, Josure hemen dago eta bide lagun izan dugu proiektu txiki hortan. Elikalur izenakin, elkartetxo bat edo osatu dugu, baina horre iritsi horretiken, hausnarketa lan sakon xamar bat egin da. Pixka bat, ekoizleen artene bai, suertez, amezketan egia da esan behar dugu, gaude ekoizle batzuk, gehienak haragi mundun edo muitzen geanak, baina baita ere okinek edo
Eta orduan, pixka bat ikustezan behar bat, herrin sortzen da noi, pixka bat nola bertan edo kontsumitzen edo ezagutzea eman. Eta orduan, hasi zen prozesu bat, nun baserritarrekin egin zen lehenbiziko lanketa bat, ze produktu zeon, eta pixkat hori ezagutzeko, eta gero kontsumitzaileek eta ekoizleek eta sartu denon arten, eta udala medio baita ere, egin genuen pixka bat galdeketa, eta hausnartu zen pixkat herrin ze behar edo ze ikusten zen. Eta hortiken, emaitza batzuk atea ziren, nik uste behar bat identifikatu zala, herri mailen, azkenen, gaur egun badago arategi bat eta denda bate bai, baina jubilazioko adinetiken oso gertu daudenak, eta ikuste genuen, hemendiken 2-3 urtea ez erregabe gelditzeko arriskun gendela. Orduan, hortiken, azkena izan zen pixkat ez da, dena elkartu zen, ez dakit, arlo desberdinek edo behar desberdinek elkartu ziren, eta horren aria hasi, eta gaur eguneko egoeran taino iritsi gea, eta hor esango nuke, guain ja, pixka bat forma hartu duen elkarte hortan, baina da, azoka txiki bat iten hasi ginen ostirala txaldetan, tarten igual, azoka berezitxon bat edo izan du deu, adibidez, gabon aurretik, eta jendea desente mutu zen, azkenen, gauzek inbardie, eske gu gelditzen baldin bagea ikusten dena da, gainentzeko gauzere bai gelditu iten dela. Orduan, guk nahi deu jendek hoi kontsumitzea, jendea horta sartzea, baina horrek eskatzen diguna da azkenen lehen esan duguna. Arlo desberdin asko ikutu behar proiektuik aurrea izateko. Eta orduan, hola esan, ekoizlekin eta inguruko laguntzakin hori sortua, eta pixkanaka bagoaz aurrea, bisibilizazio edo pixkate ez da, ematen gure proiektu idi, eta herri mailen bernoaino iristeko gai izatean. Hori izango, beste kontu bat izango. Pixkate, herri mailako dinamika hortaz aratago, ingurun ere bauzkagu bestelako dinamikak, ez pixkat bertako produktuen lanketan, eta kasualia ez aste honetan biziolan izan geha, bisita bat iken, eta ara nun, uxuen izena azaldu zen. Ordu, pixkat, nahi nuko nuke azaltzea, pixkat, hango realidadea pixkat ezagutu, eta handik ikastea joan ginen hortan, eta, uxuen ari ere atea zitzaion. Orduan, nahiko nuke pixkat azaltzea, horrek ze suposatzen, eta pixkat, honeako ere ze irakaspen ekarri ezaken edo. Azkenen, biziola, nik uste ez da ezamezketako eta ez berazteiako mauko, ez da? Gu zerbait txikixogon behar dugu, maila txikixogo baten, baina bai da adibidez, adibide bat, edo gure bezalako produktu bat, nun merkatu mailan jarri baitare laguntzen diguna. Guk adibidez, maila hortako salmenta puntutan, adibidez, elikagunean, edo biziolan, edo jartzen dugu produktu, eta azkenen, bertarat dijoan jende horrek, badaki gutxi gora bera, ez da, ze genero mota milatuko duen. Igual dena ez da ekologikoa izango, baina bai gertukoa edo ekoizpen txikie, eta pixka bat azkenen, ez dakit, gutzako bai da beste erakusleio bat bezala, edo erakusleio edo, salmenta puntu berexiko bat. Esan nahi, gu gure proiektun behintzet, saiatu geha bai jatetxekin edo bai olako dendakin, azkenen berexik bilatzen, gure filosofia berdine jarraitzen duenak edo pixka bat hildo horri eusteienak. Azkenen, juntzinezke beste denda batea, baina azkenen zure produktu balore benetan ez baldin badu jarriko, azkenen gu ginen duen esfortzu dire ez da, erdi maila geisten da orduan, hor, lanketa zailegoa da, azkenen salmentare murritzegoa da, esan nahi, azkenen begual jende kopuru ere ez dijoa berdine supermerkatu handi batea bezala horrea, baina azkenen horrea dijoanak baloren jartzen du zure produktu, eta azkenen guk balore eman nahi baldin bai hau, baita ere jendei, salmenta puntuita iritsi behar dugu guk hoi eman alizateko. Eskuragarri jarri alizateko gure produktue. Eta ni uste garrantzitsue da. Nik arai ematea juten izenen area, ikustet, eta emate izu olako, esatezu, ostras, begoal da tarteka badao produktore berri bat, edo
emateizu, venga, gu hemen gabiltze, baina beste batzuk bai, eta orduan, pixkat, indar bat bezala emateu, olako leku batea jute zanen, eta behaiek esatezuenen, jendea zaizeon zuge aragia ekartzeko, eta, ostras, benetan hor sortzen da, pixkat indar edo barruko txispa hoi, netzako politia da, iten deun elkar lan edo, Bueno, aigea herri mailatan ez, pixkat ja Tolosaldea etorrita, ikusten aigaz, beraztein ja badago bide bat, amezketa da beste bide bat iken, hor ostatuen eta lanketa bate badago, pixkat, herrikako, esan duzun gauza txikioik edo behintzat mugimendu batzuk somatzen dira, baina pixkat eskualde mailan hankamotz daude. Nik izan nuke dexente, hankamotz Tolosaldean. Lehen, pixkat mugimendu bat sortzen hasi zen, tan aurrea atea, baina nik uste eta benetan pena emateitela, zatik nik ikusten dut, muitzen ganen, ez da, Tolosaldean adibidez, badaola ekoizlen aldetiken, kopuru esanguratsu bat badaola, baratzan, esneki, okin, haragi, erlezain, eske denetik dago hartzaile ere asko, beraztein bezala ez da, guk amezketa aldetiken, igual, azkenen, egunerokotasunen jende deixentekin topatzei gala, bertatik bizi dana edo produktu bat sortzen duna. Eta gero hori, Tolosaldean adibidez, ez da erresa topatzen edo produktu hoi denan bilgune bat hoi da, hoi jostea. Eta gero, hortiken aparte, behar batzuk, lehen noiz aipatu izan du deu, adibidez, haragi mundun dauden gabezik. Eraldaketa gelak diela, hiltegi ez esan nik ez, orduan, badan ikustet lanketa nahiko desente potolo bat beharra edo, nik ala identifikatzen behintzat, Tolosaldean, lehen esan duna, produktore desente gaudelako. Baina gero hor, badaude gabezioik, nun azpeiti ingurun edo juteza eta elikagunea edo biziola edo labore edo holako leku baten sartzeza eta azkenen badaude zurrunbilok hor eta pixkanaka beti aurrea dihoaztinak eta nik Tolosaldean beste hori den eta iristegea, baina Tolosaldean gabezioik nik uste nabarmena dela. Beti guztia ez zaita osnarketa bat, ja parrek ez duian iztea, ja bildurtuta hau esango teten. Konpartitu izan du baino gehiagotan ez, eta baina neukan asmoa nolabait gonbidatu bakoitzai antzeko osnarketa egiteko, bakoitzak nondik heltzen dion osnarketa berdinari. Eta da, inorretzaigula etorriko gure arazoa konpontzera, gu konpondu behar ditugula. Eta osnarketa simplea dirudi, baina ez da simplea. Askotan beti gaude besteen zai, dena dago gure kontra, hemen ezin dezer egin, eta askotan, motivazio hori bilatzen nolabait ibili behar dugu, eta, lehen esan dugun proiektu eta argi izpi txiki horiek ez animatu behar gaituzte horta ez, baina nolabait ze garrantzia daukan horrek ez, nolabait edo gu antolatzen geha eta guk bilatzen diago soluzioa edo ez da inorretorriko. Hola planteatuta tristearen bada, azkenen... Etzan tristea hileko asmoa, alderantziz. Baina, esan nahi detena da, azkenen, gu produktorek ez baldin bagean muitzen, etzaigu inorretorriko, nik uste, beste, nola ez da, guk azkenen, egunero itzen dugu lanketa bat, gure produktue merkatun edo jendengana gerturatu alizateko, erabat gaude, hortzen, gaur egunen sareetan ez baldin maztea muitzen, inorrek ez jo ezautzen, azkenen lehen esan duguna, ez da, gu baserritarrak gea, baina inbar diteu, arlo asko ikutu behar diteu gure produktue merkaturatu alizateko. Nik hor adibidez faltan botatzen detena, edo baitaren ikusten indar berezi bat eskatu behar diuna, edo kontsumitzaile taldea, gu, produktore bezala, baina kontsumitzaile bezala. Azkenen, nik uste hor lanketa egin behar genukela, edo hausnarketa behintzet, zer jan nahi deu, ze izan nahi deu, askotan esan duen, gure ingurune, paisaia, azkenen hori dena gauz batek bestean mantentzeu.
Eta orduan, kontsumitzaile kontsumitzen badu bertako produktue, ekoizlei, ezta, bizi ahal izateko, edo berain bizi modu batea ahal izateko, impulso emateio, eta horrek ekartzen du natura zaindu izatea, alderantziz ez baldin bada kontsumitzen hemengoa, baserrik ikuste duen bezala asko bukatzen nahi die, ez dago erreleboik, eta orduan horrek ekartzen duena da lur eremuk zikintzen nahi diela, azkenen esketa kate bat. Gu erabat lanen egon gintzezke, animalekin hau garbitu, beste hain, baina azkenen gero produktua izin baldin badau duintasunez saldu edo merkaturatu, azkenen gure lana ez ere zen gelditza bezala da, azkenen ez dauke baloreik eta ezin dugu aurre egin. Orduan, gaur egunen gauze oso zaile dago. Azkenen, guaintxe gasoile dala, ez dakiz zer dala, horre denek ekarriko forrajea ekarri behar balmade bara batik, gehi ordaindu barkoa, azkenen kostue handigoa izango dalako ekoizteana. Orduan, ja, badukegu gastu bat gehiago. Gero nola erasten zaio, bukaerako haragi kilo prezio horri, azkenen, da, kate bat, nun guk arabatik ekartze baldin badeu, araban eragine daukena. Ez da, hemengoa bakarrik. Azkenen, nahi gabe, inpaktue oso gertu nebai, baina oso ondie izan leikela. Eta gero, esan duguna, mendik, parke naturalak, nola, zaintzen dira, hemen beraztein bai, mendik, ingurun eta egunero hoi ikusten deunak, bakigu urtebeten larre bat ez baldin bada garbitzen, urtebeten ze pasatzen zaion. Orduan, hortaz bai pixkat, hori irakusteare, azkenen, sare sozialetatik ez dugu, muxal bat, aralarreko belardi baten bakarriken igual erakusten, igual erakusten dugu beste gauz bate bai, azkenen, badalako egunerokotasun edo urteko ziklo horren prozesu bat, eta orduan, ez da erresa. Baina azkenen, bai pixkat, nik izango nuke, gurpil hortan denok sartu behar deula. Eta kontziente izan behar deula, kanpoti datorrenak, ze inpaktu dauken, eta hemengoa kontsumitze baldin bada, herrin, edo eskualdeen, edo probintzikoa, edo esan nahi behintzet, azkenen, akigu, igual, patata, hemen bai, baina igual arabatik ikerri zakeu, edo beste zerbait, igual ez da posible Gipuzkoan ekoiztea, baina igual, nizeraki Granadatik ekarri leike, baina behintzet, gertukotasun hortan, eta klimak baldintzatzen duen, ekoizpen hortan, aldik eta gertukona kontsumitzen saiatu, eta kontziente izan, gauzek ze inpaktu sortzen duen. Ikusten, gako txiki bat, hor daugeula. Pixka bat, isteko galdera hola zea bat botako izut. Pres gaude guzti hori ordaintzeko? Eta nik galdera bat etekin igual erantzungo izut. Balio, Nik adibidez, eitzen badakit zer jaten deten. Orduan, galdera da, zer jan nahi deu? Hoi da, azkenen, nik badakit eta gure muitzegea, baina aixia da gaur egun indar berezi bat hartzen nahi den gauz batan, baina gero egunerokotasun hortan, etxea etorri eta plateren zerbait, sukaldatu eta ez da, jaten dezun hoi, zukoi jatezunen, sentitzezun hoi, oire baloratzen ikasi behar da. Orduan, nik adibidez, horri, balore o garrantzi berezi bat emate jotzan, eharrazen. Orduan, hor badago pixkat, eske balantza ez da erresa gaur egunen, damakigun, velozidade hortan, hor asentatzea. Baina nik uste, bai pentsatu behar deula zer, jaten deuna gehala. Eta orduan, gero osasuna, eta azkenen da, ia sartu ginezke hor, baina, hor utziko. Hortako esetzan, ondo. Eskerrik asko izue. Ez dut esan, hasieran, ikuste izue, aurkezle paper hontan, ez gehala ondo kokatu. Pixkat asmoa deu, hiru esperientzi ezagutzea, aurrena pixkat banaka ezagutzen saiatuko gea, eta gero, bigarren txanda baten, denak batea, pixkat hausnarketa oaindiken gehiago ingoiteu.
Orduan, bueno, lehenengo zatie honeaino, eskerrik asko izue, baina xe, geho berrize kasengo izu. Eskerrik asko. Bueno, bigarren esperientzie, mikroak eta alako gauzak jartzaituen bitartean, bueno, bizkat ordena aldatu dugu, logistika kontuen gatik, inorrez dut uste kontuatukoanik, baina, bueno, bainatira zuegi dago gurekin, eta, bueno, ni beti esatet, ni aurkezpenak egiten oso txarra naizela, eta aurkezpenik onenak bakoitzak iteitula, eta, nik uste baina egokina izango ala. Beñatek beak bere burua aurkeztea, ze Beñatek, oso persona dinamikoa da, leku askotan dago, eta orduan hori dena aurkezteko atxalde guztia behar dugu. Orduan, beak aurkeztu bezala mugatuko eta hobeto ingo lata. Vale. Mi esker gonbidapena-gatik, beraztegira, eta, Tolosaldean, dagoen, aipatu dieia, behar batzuk, lantzera, eta, hortan beti pozik. Ni Beñatira zuegi, errenteriarra naiz, lehen sektorearekin lotutako jardunaldia die, eta orduan, esango ez behintzat, nekazal ingenieritza ikasi nula, gero horrek, nahiz ez du nire eguneroko bizitzan olako inpaktu handirik izan, baina hori ikasi nuen, baina beti izan dut interesa handia lehen sektoreagatik, oso lotuago naiz herritar bezala eta kontsumitzaile bezala, mugimendu agroekologikoari, biolurreko bazkidea naiz, EH kolektiboko bazkidea naiz, zer gehiago, labore, aipatu da, laboreko bazkidea naiz, biziolako bazkidea naiz, eta gehiago. Uste etelako, konpromiso hori ere, pertsonen konpromiso hori aipatu da, ezinbestekoa dela benetan gauzak sustengatuko baitugu, eta sustengu publiko komunitario hori ezinbestekoa delako. Lanean, batez ere kooperatibismoaren sustapenean aritzen naiz, kooperatiba berriak sortzen laguntzen, existitzen dienei ere, bide berriak aurkitzen laguntzen, egunerokoa nahiko zitala da, eta gauzak askotan aldatu behar die, edo egokitu behar die, mundu honetan biziraun ahal izateko, eta hortan aritzen naiz, eta azken, esan nuke, pandemiatik honea edo, bereziki, ez da igual nire egunerokoan pixu handien aukana edo denbora gehien hartzen ditena, baina bai esango nuke garrantziagatik eta gaur itzengo dugun, herri kooperatiben inguruan eta asko aritzen naiz, eta batez ere dator, tokatu zaizkigun hainbat lan egitetik, bereziki eremu despoblatuan edo despoblamendu arazoekin dabiltzan herri eta lurraldeetan tokatu zaitelako laguntza eskaera edo zer egin dezakegu hemen, despoblamenduari aurre egiteko eta gure herrietan lan eta bizitzeko. Niretzat hori da ardatz oso importante bat, eta eremu despoblatua zari naiz, baina atzo beste bilerat izan genuen nire herrian errenterin, eta nik esaten nire herrian bertan lan eta bizitzea nahiko gauza komplikatua da, desindustrializatutako eremu bat delako, eta desindustrializazioa nahiko gauza grabea da, batez ere komunitateari begira eta bizi baldintzei begira, orduan hori. Bueno, nik aldera hori isue bukaeran indiot, baina igual zuri hasieran goizut. Pixkat aria horretzi azulako ez. Askotan planteatu izan dugu ez, landa ingurunea eta nolabait hirigunearen ezberdintasunak, baina badaukagu sensazio bat ez, nahi uste zuk aipatu ezula ez, arazoak gero eta antzekoagoak dirala, eta uxua egiten hausnarketa hartuta, ez? Nolabait kontziente izan behar dugu ez dela inorretorriko gure arazoak konpontzera, ez? Eta nolabait gure arazoak konpontzeko tresnak garatu behar ditugula, ez? Eta hor kokatzen dira nolabait herri kooperatibak, ez? Bai, eta azkeneko zeatik, nire herrian 40.000 biztanle, Gipuzkoako 3. handiena, eta baino nire herrian lan egitea, oso gauza komplikatua da. Gure inguratzen gaitun garapen eredua, garamatzalako batez ere Donostiara begira lan egiteko, ez? Eta gure herrian dauden lanpostu gehienak Donostia hiria, ez? Gero, ez? Zuzenean. Ez, lasai. Arazo logistikoak eta
lotuta, ez, bai, esaten nahi nintzena, ez, nire herrian bertan ez da erresa lan egitea, herrian. Bizitzea gero eta zailagoa, eta lan egitea oso zaila, ez, dependentzia badaukagulako, beste mota bateko dependentzia, baina oso argia, ez, eta horrek eramaten gaitu ere, gure herrian ere, bertan lan eta bizitzeko estrategia komunitarioak eta bilatzera, ez, eta oso zaila da. Zorionez, edo esango nuke, azkeneko 4-5 urtetan, Pirineotan, Lizarraldean, Mendialdean, ez, Sakanan, inguru horietan lan desente egitea tokatu zait, eta nik esango nuke bereziki Pirineotatik, ez, ikasi edo handik oso nabarmen ikusten den gauza bat, ez, bertan lan eta bizi nahi badezu, komunitatea aktibatu behar dela eta bertan lan egiteko estrategia komunitarioak bilatu behar diela, ez, baina hori gaur egun zer da, ez, eta nola artikulatzen da, ez, komunitatea bertan lan eta bizitzeko asmo batzuetan, ez, askotan lotzen da, ez, norbaitek erronkarin bizi nahi badu, jarri beharko du edo turismoari lotutako negozio bat edo ustiategi bat eta ea ondo doakion, ez? Baina ea ondo doakion, komunitateak ezin du onartu, ez? Nola baiteko merkatuaren esku uztea, ez? Ondo joatea edo gaizki joatea, komunitatea konpromiso bat eduki beharko du bertan norbaitek ustiategi bat jartzen badu edo negozio bat jartzen badu, ez? Horrek emango dio komunitateari gero, etorkizunean bertan lan eta bizitzen jarraitzeko aukera. Orduan, aukera hori izan nahi badegu, bertan, edozein herritan, hemen beraztegin bertan, edozein proiektu martxan jartzen duen horri, ez diogu lagundu behar komunitarioki, beraztegin denda bat egon bar bada edo ostatu bat negozio hori jartzen duenaren ardura da horren mantenua, erantzuna da ezetz. Galdera izan liteke, baina erantzuna da ezetz. Bai, ez, konpromisoa komunitatearena izan behar du, komunitate horrek bertan lan eta bizi nahi badu. Ez, orain arte pribatua edo negozio pribatua bezala ulertu dena, etorkizunean gero eta gehiago, gero eta argiago ikusiko da konpromiso komunitario eta publiko bat behar duela. Horri lotuta, askotan hitz egin dugu hontaz, iruditzen zaigu merkatuaren logikak funtzionatu izan duela eta horrek ere funtzionatuko dela jarraian, baina hori ez da horrela, ez? Horri tiraka pixka. Oso argi ikusten da, ez? Azkeneko estatua, azkeneko denda itxi duten herrietan, ez? Tokatu zaigolako proiektu batzutan aritzea, ni oso pozik, ez, nago adiez Bakaikuko dendarekin, ez? Bakaiku Arro kooperatiba da, herri kooperatiba bat, Bakaikun azkeneko denda itxi zuten, denda itxi ondoren, ez? Errelebo falta gatik ezun jarraitu, baina errelebo faltaz gain, hori ezaguna ingo zaizu, seguraski, ez? Denda zegoen, negozioa ematen zuen pertsonaren etxebizitzaren bekaldean. Eta berak erreleboa emateko baldintzetako bat zen, berak ez zula nahi bere etxe azpian dendak jarraitzea. Beha prezegola norbaiti laguntzeko beste nonbait denda irikitzeko, baina ez hor. Bere etxea bezala zehatzen zulako gain. Areson bertan aigea ere herri kooperatibaren proiektua lantzen eta berdina ostatuarekin. Ostatua itxi zen eta ostatuaren jabe izan dienak ere bizide goikaldean eta ez zuten nahi hor behian ezer jarraitza, bereik prezio dela ere laguntzeko norbaiti zerbait jartzen, baina zer egin, horrelako kasuetan arazo bada jabetzaarena, arazo handia da erreleboari begira, eta bereziki etxe bizitzari lotutako aldagaia ere gabitzen denean. Sektorean ere asko gertatzen da errelede hori, ez aipatzen zuen errelede hori, sektorean. Bai, esanet, eta hori ere hor txipa ere aldatu beharra ustez badagola. Jabetza da arazo handiena. Jabetza pribatua dagoen momentuan errelebo prozesu guztia zailagoak izango dira. Edo errelebo familiar bat ematen da, edo familiatik beste pertsona batzutara edo kolektiboa izan da, individuala izan da, errelebo hori eman behar denean, jabetza baten transmisioa egiteak ja bideragarritasunak kentzen dio proiektuari eta segun aski imposiblea bihurtuko du, ez? Orduan horri nola erantzun, ez? Erantzuna ere, ez? Nire ustez kasu horretan publiko
eta komunitarioa edo publiko edo komunitarioa izan behar da, ez? Eta hor sartzen gaia, ohituta ez gauden eremu batzutan, ez? Eta legitimo bihurtu behar ditugun eremu batzutan. Errexena, nire ustez, ulertzeko da, ez? Herriko azken ostatua itxi baute, askotan ostatuak, ez? Udaletxen azpian egoten die, baina azkeneko denda bakaikuko kasua, jabetza pribatu bazen, denda bat irikitzea erabaki zuten herritarrek, baina ez daukaten lokalik, eta nork lortu zuen lokala udalak. Udalak erosi zuen lokal bat, reformatu zuen, eta lagapen bat egin zion, herritarrek antolatu zuten denda kooperatiboari. Eta horrek egiten du bideragarri. Lokal horre, udala jarritako lokal hori gabe, proiektua segurazki ez litzake bideragarria izango. Hau da, merkatu logika gutxean ez luke funtzionatuko. Baina, ez, bakaikuko azken denda utzi daiteke merkatu logika baten baitan? Ba ez, denda bat existitu behar badu, ardura izan beharko du komunitatearena, hau da, komunitateak kooperatiba sortuko du hori kudeatu ahal izateko, bakaikun 320 biztanle die, eta momentu honetan 160 bazkide. Osea, herritarren erdiak kooperatibako bazkide dira, hor, esan daiteke komunitatea antolatu dela denda horren inguruan, baino, udalak, lokala jarri eta udala ere bazkide da kooperatibakoa. Eta bertan dauden bestelako elkarteak ere bazkide dira. Orain, Laizter agian taberna itxiko dute, jubilazioagatik, eta idie planteatzen ere, taberna kooperatibatik hartuko dugu, zentzua dauka, ez dakit zer egingo duten, baina bestelako funtzio batzuk ere izan ditzakelako, orain arte denda soila zen negozio batek, etorkizunean, bertan lan eta bizitzeko behar horri erantzuteko, funtzio gehiago izan ditzake, komunitatea artikulatzen bada, horrelako proiektu baten bueltan, askoen aizola juten bidean, baina zinbestekoa da jabetzaren gaia kontuan izatea. Edozein sektorerako, lehen sektorean nabarmena, beste guztietan ere. Bueno, Tolosa aldera etorrita, 28 herri, bakoitza bere idiosinkrasia bereziarekin, guazen hola fin esatea. Eta pixka bat, behar guzti horiek ere, nik uste nahiko pilpilean daudenak, bereziki landa ingurunean, baina nik uste lehen esan duguna ez. Gero eta arazoak, gero eta antzekoagoak dira landa ingurunean, eta Tolosan, gure kasuan epizentroa izan daitekene horretan, ikusten dugu ez, relebo aldaketa, horrelako arazoak, nahiko antzekoak ez. Bueno, nolabait kooperatiba gintza, ekonomia sozial aldatzaileak, zertan lagundu diezauke, nola ikuste duzun, eta pixka bat, Tolomendirekin ere, ari gara lanketa bat egin nahian, eta pixka bat, hor kokatzea pixka bat, hausnarketa. Olako eskualde ikuspegi batetik, eta eskualde bakoitza bere berezitasunak ditugu, orain adiez mendialdean lan asko egiten, baina orain Tolosa aldean ere pixka eta zigea, nik erantzunei begira, hiru kapatan ikusten dut, kooperatibismoak eta komunitate antolatuak zen kooperatibismoa hori da, kooperatibismoa asko lotzen dugu, agian fabrika industrial batekin, baina kooperatibismoa berez da komunitatea antolatuta. Zertarako, gauza askotarako. Hori da, eta tokiko garapeneko ikuspegi pixkat estrategiko eta orokor batetik hiru kapa. Bat, netzat oinarrizkoa eta igual beranduen goazena, eta da errelebo prozesuei moduko kooperatibo eta kolektiboan erantzutea. Zen errelebo prozesuetan, bai lehenengo sektorean argiki, baino denda baten kasuan ere, eta ni familia daukat Tolosan denda daukana, argiki, gero eta jende gutxiago dago prest, bakarrik horrelako proiektu bate daukan arduraren motxila hartzeko. Gaur egungo nolabait bizi espektatiba delako asko begiratzen da nolabait erosotasun vital bati, asko begiratzen zaio, hori ez da existitzen, baina begiratzen zaio, eta nolabait desiragarriena da erosotasun vital hori.
Eta bitartean, ez, gure egunerokoa eta erreletea da, beste toki batetik doa, eta da ziurgabetasun handiagoa, eta gero eta jende gutxiago nahi du motxila bat hartu. Eta nolabaiteko negoziotxo bat jartzea, ez, lehen sektorean gustatzen zaizulako lana egitea, eta nahiz eta gustatuko litzaizuken, gizarteak gero eta balio gutxiago ematen dio. Ez? Hori lehen sektorean argi ikusten da, baina ez garai batean dendari izatea prestigioko gauza bat zen, gaur ez. Gaur hobe dendari ez izatea, eta hobe, ez dakit, beste lan funtzionario izatea, adibidez. Ez? Eta Adibidez. lan hoien prestigioaren jetxiera arazo handi bada, benetan lan horiek behar ditugulako gure herrietan lan eta bizitzeko, nekazaria behar ditugu, dendaria behar ditugu, eta horiek gabe zer egingo dugu. Zentro komertzial tristeetara jun, eta langile prekarizatuen baitan gu merkeago erosi, elikaduran gutxiago gastatu. Bueno, nik uste errelebo prozesuetan, errelebo hori kolektiboa baldin bada, motxila eta arduraren banaketak ere asko lagundu dezake. Finantziazio prozesu batean sartu behar batzea ere kolektiboan egingo dezulako, ardurak ere kolektiboak izango direlako, eta agian proiektuak beste modu batekoak izan behar dute, baina kolektibotik pentsatu daitezke. Hori oinarrizko zean, errelebo prozesu kolektiboak. Beste bat izango litzake, herri kooperatiben ideiatik edo, eremu konkretu batean sortzen dien beharrei, nolabait, herri kooperatiben ideia horretatik edo erantzutea, eta herri kooperatiben ideia da komunitatea antolatua, hau da, erabiltzaileak antolatuta, langileak ere antolatuta, eta udalak edo bestelako eragileak ere egitura berdinean antolatuta. Zertarako, toki konkretu batean egon daitekeen behar bati erantzuteko. Nik esate, errez ulertzen da herriko estatuen kasuan. Herriko estatua mantentzeko gaur egun arte operatu duen lizitazio etengabe eta lizitazioetan norbait aurkezten zen bakarrik autonomo bezala, proiektua ez zitzaion bideragarri egiten, zergatik ez zaio bideragarri egiten. Hau esan behar da, eta da, askotan herriko ostatuak familien bizkar mantendu dielako. Pertsona bat altan, eta lau lanean, emakumeak altan egon gabe, eta gizona altan, ez? Hori ere errealitate bat izan da toki askotan, ez? Horreia ez du funtzionatzen. Orduan nola egin. Nola egin, gaina ez 2 urte egon, eta beste bat 2 urte, eta beste bat 2 urte, nola egin sustengagarri, ez? Artikulazio horrekin, komunitatea, herritarrak antolatu, herritarrak konprometitu, bazkide eginez, udala konprometitu, bazkide eginez, langileak konprometitu ere bazkide eginez, ez? Eta hor interes gurutzatu horiekin, azkenean zeago egin, ez? Sustengarriago, eta hori ere Pirinioetan ateatzen da, eta zurekin ere hitz egin izan dut, eta horrelako herriko estatu batean edo denda batean, orain tabua da esatea, baina hemendik urte gutxitara ikusiko dugu udalak soldata horiek ordaintzen. Nire, gustatu zait, nit zaineon, niko estatuetan, asko tokatu zaigola, eskutea, eta eske gure estatua ez zinen gabiltze, eta nik beti egiten den lehenengo galdera da, udalak zenbat diru jarriko du. Eta moduak ezberdinak izan daitezke, ez? Paradigma horrekin buskatu behar delako, esatezuna adjudikazioen eta... Eta modu bada, dirua jartzeko modu bada, lizitazio bat izan beharrean adidez, lagapen bat izatea. Zen ja, baliabide bat lagatzen ari diozu. Beste bada, zuk ere egiten dezutena horrexan, energiaren parte bat, udalak gaina gaur egungo ziurgabetasun energetikoarekin, baina beste bat izango da, horko langileen soldataren parte bat ere udalek ordaintza. Pirinioetan gezurra dirudi, baina arazo nagusia etxe bizitza da. Edozein proiektu martxan jarri nahi badezu, arazo nagusia da, hor lan egingo duten pertsonek ez daukatela etxe bizitzara iristeko gaitasunik. Orduan udalak zer egin beharko du? Etxe bizitza jarri, ez? Hori. Eta 3. kapa, esaten nuen, lehenengo arreleboa, bigarrena komunitate bat herri batean edo auzo batean edo, ni herri txikiena da, oso argi ikusten da, eta beharra dagoenean herri txikiak kriston indarra izaten dute aktibazio komunitariorako. Aresoan momentu honetan, lehenguan herri batzarra egin genuen, eta bertan, aho batez, onartu zuten herri kooperatiba egitea, eta ostatua eta denda irikitzea,
Eta horren truke edo udalak esan die beko solairu osoa lagatuko diola proiektu horri, ez? Bueno, eta hor herri batzarra, holako areto batean, ez? Eta denak horren alde bozkatzen, hori oso polita da, eta ez, indarra ere erakusten du, ez? Baina oso duela urte terdi egon nintzen, eta zeuden lur jota. Zu ere egon zinen, hor, proiektua aurkezten, eta nahiko lur jota zeuden, ez? Beraiek ikusten zuten galera, afronta ezina iruditzen zitzailako neurri batean, eta pixka desesperatuan galetu, eta beste herritan zea ide egiten, ez da, ideia honekin joan ginen, eta urte terdiren ondoren ja erabaki dute hori egitea, eta beraien asmoa da, udara honetan ez, urrengoan denda eta taberna irekia izatea, ez? Hori bada indarra handia. Eta hirugarren kapa, bestela jungo zaigu, eskualdetik abiatu zehalako. Eta eskualdetan ere ustez, behar diena da, artikulatzaileak diren proiektuak identifikatu, eta hoiek ere modu honetan, ez, komunitario, publiko komunitario eta ez, langileen kooperatibizazioarekin lotuta garatzea, eta adibideak badaude. Biziola da adibide bat, hor, agian udalek izan beharko luketena baino, ez, parte hartze gutxiagorekin, baina hor komunitatea antolatuta, 300 bazkide dauzkate, langileak bazkideak dira, eta udal batzuk ere bazkide, eta lehen sektoretik abiatuta, eta ez, kontsumoaren ikuspegiti, baina lehen sektoreari begira abiatuta, proiektu oso potentea egiten, eta gauza gehiago egin dituzte. Baina beste bat, netzat oso argia, baina biak Pirineotan lanketa hori egiten aritu ginean, han bi herri kooperatiba egiteko asmoa daukate, hain ere, gero Xabi hemen dagoenez erean, zaintzarekin lotutako proiektuak eta ere oso artikulatzaileak izan daitezke, baina, zailtasun handiagoak edo sakontasun handiagoa behar dute, baina ja idia ateatzen horrekin lotutako gauza, baina bi adibide hiltegiekin lotuak, landa eremuko zean, eta ni bietan parte hartu etelako, bat Kalaska kooperatiba, Sakanan, hor bertako ekoizleek, ardiekin ibiltzen dienak, hartzaiek bereziki behar zuten zatitzegune bat, transformaziorako, salmenta zuzenaiteko transformazio gune bat, eta hor sortu zuten kooperatiba nun ekoizleak, arakinak, udala, bazkide diren, eta etorkizunean ere asmoarekin agian kontsumitzaileak ere bazkide egiteko. Baten bat bada, baina oso modu testimonialean, baina zatitzegune bat behar zutelako beraien artikulaziorako, eskualdeko ekoizleen artikulaziorako. Martxan jarri dute, eta zatitzegunetik berehala etorri zen hiltegia ere kooperatiboa zena, baina nolai dekadentzian edo zegoena, baina behar zuten hiltegia, orduan zein zuten Kalaskakoek hiltegia hartu, bere gain, ez da inor etorriko guri salbatzea baina gu sortu dugu kooperatiba zatitzegunea behar genulako, baina hiltegia ere behar dugu eta hurbil badago beto, orduan guazen hori ere guk hartzera, Eta Pirineotan ere, oraindik ez dugu lortu zen, beste zailtasun batzuengatik, baina hango aragieko izleek, batez ere zirkuito motzetan eta lan egiten duten aragieko izleek, argi daukaten gauzetakoa da hiltegia behar dutela, hiltegia eta zatitzegunea behar dutela Pirineoan. Eta, haingoz elkartea sortu dute, Larreko izena duena, baina Larreko elkartearen helburua bere estatutotan da hiltegia eta zatitzegunea sortzea eta Pirinotako banaketa zera sortzea, banaketa egitura bat sortzea. Eta horrekin banaketara, Biziola badaukalako defizitarioa den zerbitzu bat herri txikitara banaketa egiteko, baina ikusten dutena ezinbestekoa dela, eta hemen ere askotan hitz egin dugulako Tolosaldean, daukan konfigurazioekin herri zentral bat eta herri txiki asko, etorkizunea begira banaketaren gaia, banaketa, bai elikagaiena, baina, banaketatik hasten zea, tokian tokiko dendei erantzuteko, baina hor zaintzarekin lotuta, egon daitezken bestelako banaketa garraio zerbitzuak ere gakoa izan daitezke, eta hori eskualde proiektu bat izan daiteke. Erronka asko jarrizki duzu, baina. Soluzioan bat ere. Bai. Elkarrekin emango izkiau soluzioak. Eskerrik asko.
Beñat, ja, hirugarren zatia pasako gea, abure ez dizuet esan bezala, gero denan zea irikitzen dugunean ere txanda bat irikiko dugu, zueke publikotik galderakin nahi baituzue, orduan tarten pentsatzen zeat dituzuen horiek ezaztu, eta bukaeran zeatuko jau. Eskerrik asko, Beñat. Atxaldeon bai, desde luego. Urte asko ikusi gabe. Izena ikusi gabe, ai, badio. No. Ongi. Bueno. Barkatu sarrera xelebre hoi, lehengoa. Bueno, naturalea eman dio, Bai, ondo geatuek. Gainetik saltoka pasan ditzen. Bueno, esan bezala ordena, logistikangatik ordena bizkata aldatu deu. Eta, aurreneko galdera bizkat denai indiet berdina, ni nahiko txarra naiz aurkezpenak iten, orduan bakoitzai eskatu jot aurkezpena beak iteko eta azaltzeko, orduan Xabier Parina Garrementeria, bertzain deun, ze horreko hobeto esplikatuko zuni baina. Vale, atxaldeon, ni Xabier Parina Garrementeria, esan token bezala naiz, Leitzarra, eta gaur hemen nahoz zaindu Leitzaldea proiektutik, da, estruktura anitzekin inginun proiektu bat, kooperatiba, irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat, lanzadera bezala erabiliz, gero sortu ginen elkarte bat, herrin ikusten ginen zen zenbait beharrei aurre iteko. Oso modu komunitarioan, xumean, eta egi esan, bultzatu edo animatu gintuztelako, ni lantzatu. Ondo daizea, segi, olaxe. Vale. Programa Innova edo izeneko bat bada hor Nafarroan Fundazion Kaixak eta bultzatzen dutena, hortik gatoz, Artzibarretik gatoz, Pirineotik. Hoiek organizatutako sarao batetik orain, zaintzaren ingurun, eta guk ez ginekin existitzen zenik ere, eta guari ginen irudikatzen, herri maileko zenbait beharrei nola soluzioa eman, nola sebete, modu komunitarioan, pixko eta auzolanetik, abiatuta, baino mix bat inez, publiko-pribatue, onoko paperetan eta oso ongi gelditzen da, baina esaten genuen gero hori praktikara eramatea posible ote da, bolondresak, auzolana, zerbitzuak, hori dena lotzea, eta, ze behar, Leitzan, ez dago ez Telepizza, ez Globo, ez, bakizu ez, hemen antzeko izanen da, orduan, janari, etxera janari amatzea berdunari, osea, eunen otordu bat baldin badare, gero, erosketak iteko laguntze berdunari laguntza hori eman, medikutara eta joan etorrin laguntze berdunari laguntze hori eman, teknologia berriekin kudeaketak, jende asko badirudi teknologia bizie simplifikatzeko iritsi zaula, baina askotan komplejoa da horrea iristea. Eta gero, ja, zaintza bera, ikusten ginen gure ingurun gerota zaintzaile gehiago, personaz zaindu eta zaintzaile gehiago zeudela, baina asko oso modu prekarizatun. Orduan, aber horreri, nolabait duintasun edo lan baldintza aldetik duintasun kapa bat ematerik bazen, da, hasi ginen irudikatzen. Teorian, hor esti dago, zainduko baitare, lantalde bat sortu ginen, hasi ginen, bla, bla, bibi, eta atera zitzun proiektu bat paperen oso polite zirudina, askotan bezala. Eta orduan, animatu gintuzten, zedernatik, hori idatzi eta Innova programan aurkeztea. Eta, ez da egin nola, baina atera ginen denbora, idatzi ginen, aurkeztu ginen, eta eman ziguten diru laguntza potente bat. Orduan, karo, horrek duen ardurakin, esan ginen, guazen saiatzea, jakinez, dela osota berrikuntza, baina berrikuntza lur mailako berrikuntza, osea, ideik ez gineuken zerbaitetan sartu ginen, hasi ginen, ez ginekin ze harrera izango zuen herri aldetik, ez ginen, osea, gu ez ga zaintzako sektoreko langileak, osea, bakoitzek bere ogibidea dauku, orduan, sortu ginen proiektu hori, ikusi ginen herrin harrera ona izan duzula, eta gero bolondres aldetik, zegoan lana baino asko ze borondate, osea, bolondres gehiago aiertu ziren. Orduan, nolabait gure espektatiba guzik zehatu ziren, osea, pasatu ziren, baina gero hor baita ere sortu zen ardura bat handie,
eskaintzen zazo jendea lanerako, baina ezin bezo lana inventatu. Osea, ez baldin bada egizko lan bat, behar zehatz bat eta modu eraginkor baten nindezakezona, ingo dozona da borondate hori erre. Bueno, gehiagin enrollatu gabe. Orduan, sortu ginen zea hori, proiektu hori, eta ez gaude, o behintzat ikusi do tituluan, hori bainate txibatutako titulua da, gaur hemen ez da zaintzaren ingurutik gure saioa, baizik eta elikaduraren aldetik, ez? Orduan, osota, baina esan nahi nun zentroa enfokea jartzeko hortan, ez? Orduan, karo, gure nolabait zentroa bihurtu zen sukalde hori. Gineuken, reziklatu ginen sukalde bat. Hau da, reziklatu ginen erraminta juridiko bat, kooperatiba bat, beste gauza baterako erabiltzen ginuna, reziklatu ginen ontarako erabiltzeko, irabazi asmoak kendu ginen, zaintzan iruditzen zaigulako irabazi asmori gabekoa izan behar dula eta ez merkantilizatua, eta gero gineuken lokal bat, kooperatiba horrek erabiltzen zuna tekstilarloan, eta ondoan, kiebra batetik zetorren banku bateri kendutako sukalde bat. Orduan, sukalde hortan hasi ginen, esperientzie, janariaren esperientzie eta ideakin, inguruko ekoizlen janarik izatea, altzen neurrin ekologikoak, eta bar, baino, ze gertatu zen? Gertatzen dena, errealitateak jaten ditula plan guztik, eta hortan ari ginela, lehitzen eskolako jangela, ikentzen lizitatu. Zerbitzu hori lizitatu ikentzen. Orduan, Nafarroko legedin, zegoan montatue, bai enpresen esku gelditzeko. Ezin zen adjudikazio zuzenez, o ezin zen gurasoen aldetik zuzenen kudeatu. Eta justoku hortan ari ginela, lege aldatu zen, eta proiektu piloto bezala leitzakoa eta araiz betelukoa proposatu zien. Eta orduan hor, beste zainduko beste bazkide talde bate proposatu zuen erraminta bera erabiltzea eskolako jangela kudeatzeko. Orduan, buelta bat eman zigun tuerkak eta pasatu zen sukaldea eskolako sukaldea izatea. Orduan, momentu hontan, irailetik, kurso hau izan da aurrenekoa, utzi ginen aurreneko gure sokalde hori, banko de pruebas hori erabiltzez, eta pasatu zen kudeatzea proiektuko jangela bakarretik, beste ez do zentzurik olako herri txiki baten bi jangela komunitario izateak. Eta gaur egun, eskolako jangelatik ematen da zerbitzua aurreskolari, eskolako markalari eta zainduko bazkidei. Eta hori bai pautatuta dago Nafar gobernuko legedin, ja nutrizionista bat egon behar du, menu bat egon behar du urte guzirako, kurso guzirako oneritzi batekin, orduan sartu gara beste liga baten bezala esan dezagun, ez? Eta hor, suertez, hori ja kudeatzen dugu lantalde handigo baten sartu diek guraso elkarteko zenbait guraso, gainera indar eta fundamentu askokin, eta hor ere apustu egin da, kalitatea igotzea, alden einen inguruko jakik izatea, inguruko ekoizletatik datozen jakik, baina oso mugatuta dago hor ere, ze behar do izan, etiketakin, registro sanitarioakin, ez dakiz zer, ekologikoa izateko behar do bere seiluan, nahiz eta mendin dabiltzen ardin gazta izan, ez da ekologikoa, ez baldin bado ekologikoan seilua. Orduan, aurreneko kurtso hontarako egin dena postua izan da, goazen ikustea zer daukun eskualden, ola errex kate hortan sartu ezakeguna, beteluko jogurrek, lezaetako ogie, inguruko gauzek bai sartu ezazkeunak registro sanitario aldetik eta zuzenean, eta gero beste gainerakoetarako goazen exigentzia maila pixkoa jestea, ekologikoa
alden gehiena tiratzen ari ga, ekoalde, bueno, asko ezagutuko duzue, ekoalde distribuidoratik hor ekoizle ekologiko mordo bat batzen ditu, eta gero beste batzutan zuzen gertukotasune. Osea, herriko arraindegie edo herriko kindegie naiz eta ekologikoa ez izan, osea, mix bat egin dugu, praktikotasunetik abiatuta. Helburue izanik, alden einen sartzen joatea alden guzi ekologikoa, baina alden guzi ekologikoa gertuko ekoizleena eta, beti ere, ekoizle txikiena eta, soberanotasun alimentariotik alden, gertuna daon kontzeptu hortan. Eta, ja, kursoa bukatzea ez, baina ja bi eren pasadie, hasieran gineuken kriston bildurre, ekonomikoki ze izan entzen hau, zekaro enpresa horiek, osea, zerbitzu hori lizitatzen dituen enpresak volumenak initen duen lana, eta gure bildurre zen, bakarrik gelditzen ganen, eta langileen baldintzak pixko bat duintzen baldin baditugu, eta jakin kalitatea pixko bat igotzen baldin badugu zerbitzu baixego emateko umeri, zelen gaurten gainez zegoen, kantitate gutxi, kalitate txarra, ume kejo, gozea zuelateaz, osea, aiatu zen minimoetara, eta prezioa aiatu zen 13, diru laguntza gabe, 13,50 euro ume baten menue, dela tabernako menue, ez? Eta urten kalitate aldetik ikaragarri jo da, kantitatek ere, umek daude txoratzen, lantaldea oso gustora dago, bertako lantaldea, gaina oso ambiente politekin, eta menun prezio irikia, hau da, diru laguntzarik gabe, 8,50 o 9,50? Bai, baina gabe, 9,50-en, osea, 13tik 4 euro jetxi da, eta kalitatea ioaz ikaragarri. Eta, hori ja martxan dago, eta gero, horren gainen, eta hau ja ez da... Barkatu? Diru laguntza gabe, esatet. Ez, 9,50, gutaukun berdin ez, seguro, bai. Bai, zainduko bazkidet dauken. Bai, baina eskolan diferente. Eta gero, hor ja sortu da 121 launek astelenetik ostiralera, ja bada volumen bat, baina ikasturtean zehar. Udaran, potxo. Ez, orduan, esaten duen, baina bada volumen bat, zenbait ekimen, igual ekoizle bat animatu ditekena, 120 leitzen betelun, araiz betelun, uste dut jaitsi zela 34 eta lehen urten 34 ume eta aurten 60raino io dela. Osea, io da ikaragarri leitzen ebai, io da asko. Orduan, ja dauzkatzo, 180 astelenetik ostiralera. Eta oain, ez dakit, honean joa jatu izan den berri, baina beteluko zarretxea, 12 hortzegoan multinazionala amenazatuzun istekin, eta beteluko udalak pauso bat aurrera mantzun, eta udalak hartu do. Kooperatibizatzeko proiektu batekin, hor, bainatek zerbait badaki. Eta, hor daude 50 inguru egoiliar, eta langilek ere bertan otordu eiteko aukera izaten due, beste 37 langile, baina hori da egunen labotordu urteko egun guztitan. Eta udaran, horrek ematen dio nolabait, eskolak isten dienen, horrek gorpuzten do, volumen bat, gaina hemen udaran, baratza eta gauze asko, nahi behar babarrunako gorde dezakezu urte guztirako, baina berdura eta gauza asko udaran etortzen diez. Orduan, hori, lekun berrin, zarretxeari eta eguneko zentruari lotutako jangela komunitarioa lantzen ari die. Hori ere eguneroko izango litzake. Orduan,
aida sortzen alako ekosistema bat, esan dezagun, non hasiz plateretik ailatzu zaitezken lurreraino, ez? Osea, atzeka joan, ez? Da horrek ematen do eskualde txikiko ikuspegi, osea, ikuspegi oso zehatz bat, ez dela distribuzio kate bat edo ez zirkuito itxi bat, non izan ditezken, ez dakit bukatu diteke izaten, 200, 300 lagun maien eserita egunen, eta horre ja ematen do volumena beste proiektu batzutan pentsatzeko, eta adibidez, Zederna bultzatzen ari da orain, baratza, ez dut oso ongi esango, baina baratza batzuen proiektu piloto bat ikusteko gure eskualden baratza batek ze produzitu ezaken, hau da, zenbakik ateratzeko, ze hori ere, jakin beharrekoa da, ez? Pixko bat ikusiz, badago laia ekosistema bat, egunerokotasun baten hori konsumitu ezakela, herritar guztitaz aparte, ze gero dago, komunitate osoa, ez? Da, ez dakit, hori da zaindu gure elkartetik elikagaiekiko edo esan dezakeguna nik uste labur bilduz hori dela. Ze gero dago beste aspektua zaintza ohiko zaintzarena edo beste zaintzarena, baino gaur titulua beste bat zen. Bueno, hortako igual beste baten deituko izeu. Ez dela gehitxo izango eta. Baina horto hori ere oso gai interesantea, eta nik uste oso gertukoa, eta asko ikasiko deuna hortaz. Ni pixkat nahi nun zentratzea astapenetan. Ze batzutan iruditzen zaigu, eta esplikatzen ari zinean egin, zan, pasada, ez? Eta esatezu, bueno, igual, hasiera horiek, zailak, nondik hasi, ez? Askotan, diagnostikoetan eta dena perfecto egin nahi hortan denbora asko galtzen dugu, eta asko desanimatzen geha, eta gauza egiten hasi egin behar da nola gaitez. Guk alrebezin ginen, hausnarketa hortatik nahiko nuketiatzea. Guk alrebezin ginen, eta seguro aski diagnostiko... Igual asmatu intzen duen alrebezin jen. Ez dakit, diagnostiko gehixoin baginu hobe, baino guri gertatu zitzun alrebez. Osea, nik uste ez estremo bat eta ez bestea, ez dela ona, ez? Baino egia da, askotan gehiegi pentsatzen hasten baldin bazak erozto zoiken. Eta igual pentsatu izan baginu, igual ez ginu ningo. Baina gertatu zen, pentsatetik pasatu ginen idaztera eta idaztetik proiektu aurkeztea eta derrepente esatea, aizu, irabazi duzue diru laguntza, eta karo, 90.000 euro ziren, 2 urtetarako. Hori, ja, nolait esan da, ja bihurtzen da erronka bat eta ardura bat. Orduan, saltatu ginen hori, bero-beroan asko pentsatu gabe. Eta gero etorri zen, bertigo guzie eta egia esan, errealitatearekiko talkare bai, ze gauzek, bueno, sekulen ez dira izaten pentsatzen dien bezala, edo be, edo kerrago, edo diferente, baina hori, guk esan ginen, bueno, hau paperen oso ongi gelditzen da, baina gero niak horretzen nahi izan Leitzeko herri aretoan aurkeztea joan ginen eunen jendea ikusi, eta gerriko jendea, eta ginen, ze hostia indu, oain hau nola defenditzeu, nola, ez, zen, sekuloko, zera, hola, tripetan bildur hori, bildurreta ardura baita, ez esaten zimu, jo, behar bat badao, beste gauze bat da gainea, nire ustez behintzat, gurek bezalako herri txikitan gauze berrik sortzen dienen, kostatzen da ulertzea, kostatzen delako esplikatzea, kostatzen delako irudikatzea, askotan kostatzen delako gorpuztea, orduan, karo, ez ginen nahi esaten lau ontxok hilo bildu ditu. Zen, goazitea, ez dakik, kooperatiba bat zetik bultzatutako elkarte bat, arpegi guztien zinu zen, hau entenditzen nahi ote da, ez ote da, bueno, gero, ze gertatu da, da eramazkigu, 3 urte martxan, oainaiga ikusten ulertzen, osea, onerako edo txarrerako, oainaigala nabaritzen, herri gehiago ulertzen dela zertzen proposatzen ari ginen hori. Normala da baitare. Osea, azteko, jakin behar dozo esplikatzen, seitzeko, jakin behar dozo zerrekin konparatu, karakolakin, baina hau zerekin, ez? Eta oain ja, Nafarroan behintzat, olako esperientzi mordo bat daude. Bueno, Nafarroan, Gipuzkoan ere bai, janari etxera eraman,
bere kabuz sukaldatu ezin duenari. Orduan, ja esan, bida, hau, gurea bezalako, ez dakiz, ez, ja, eta gero denbora joan ala baitare, jendek relazionatzen du ikusten do ze egiten dugun. Gaur egun gaude, 164 bat bazkide, eta 15 persona lanen proiektu guzin, garbiketatan, zaintzan, sukaldean. Baina ja, nik uste ondu indela, ez? Errin, ja, errotu inda. Jende badaki, komedorea, jangela zaindu demaki, hoi zainduko langilek die, hoi kudeatzen duenak guraso elkartekoak die, hoi zaindukoak die, gero hori ez dut esan, baina tarten gertatu zen, mankomunitatetik, zerbitzu sozialen mankomunitatetik eskatu ziguen, launduko genien, jaketa zaintzako horta salto inginun, launduko genien, asteburutako etxez-etxeko zerbitzua kudeatzen. Ze berak oso baldintza rigidoak ditue administrazio aldeetik, eta ez dakiz, eta saiatuko ga, baldintza batekin, dela ez izatea bi klasetako langilek, klase A, klase B. Osea, izatea baldintza berdinetan, hola baldin bada, iten dugu piloto bat, hori ere zernan laguntzarekin inginun, piloto bat inginun da ongi atera zen. Koordinazio lan bat dago, lan oso sensiblea da, etxez-etxeko zerbitzue, dependentzia maile daukaten entzat. Orduan, bukatu dugu, ez dugu deuse bukatu. Gaur egun gaude sartuta, espero ez ginun fregadu batzutan, baina egie da, gauze bakoitze lantalde batek kudeatzen dula, eta nik uste herri mailan ere ja, nolabait, identifikatzen dila, hoi iten duenak, eta hoi iten duenak. Ja ez da egingo dugu edo zeiduitzen zaizue baldin eta, ez da, eskatu dezakezo janarie, edo eskatu dezakezo medikutara joan behar dozola, eta ez dozola kotxerik, eta ez dozola nor lagundu, gauza batzuk zerbitzu bezala, janari bere zea dauke, bere salneurrie dauke, zaintza orduak bere salneurrie dauke, zaintzailea kontratatu dago beti baldintza minimoetatik gorago, orduan, nik uste identifikagarri indiela gauzoik, eta hori, hasi izan bagine diagnostikatzen zein zen gure ingurunea, eta ze erronka, eta ze auldade, eta ze amenazak gine uzken, segura eski oindiken hortan eko ginen. Hoi ala da. Oso hausnarketa potente eri zait, gustatu zait. Ni beti esaten, nahi gustaz ezki gauzak itea. Pentsatzea ondo dago, baina ine egin behar dietarteka, ez da. Piztina botatze hortan ez, aipatuzu gustatuko litzaiake pixkat udalaren papera zein den. Jakitea. Bale, udalaren papera izan du da bikoitza. Batetik, haseran esplikatu genion gure proiektua, ze ja ginen redaktatzen, ez? Osea, guk idazten hasi ginen arte zen gure arteko hausnarketa bat. Gero, animatu gintuzten hori idaztea, eta idazten hasi ginenen, esan ginen, guazen ikea aurreatako balitz bezala, gero atean bezala. Baina ja, guazen jartzea aurreatako dela. Orduan, joan ginen udalera, eta esan ginen, proiektu hau aurrera, osea, proposatzea goaz, hau jarri nahi ginuke martxan, nola ikusten duzu? Oso ongi, hau herrirako oso gauze positiboa ikusten dugu. Esan ginen, oain laguntza eske helduga. Eta gaur, pentsatzen zuen, dirue, eskatuko ginula, eta ginen. Eta ez dugu nahi, ez dirurik, eta ez denborarik zuen aldetik. Eta, oitxoioa, ez? Bai, etzela espero. Oitxoioa, bai. Eta orduan zer, esan ginen, bi gauza eskatzen dizkitzuegu bat, proiektu burokratiko horreri behi da, innobata bar, karta, nola izaten da, honoko karta de intenciones o babes karta bat, aurkeztu alizateko, ez gara martzianoa gure herrin, eta gero herrin aurren babesa, hau da, legitimazioa. Zatea, udalak hau begionez ikusten do, eta bazkidetzen da zaindun, kide bat gehiago bezala, eta juntan postu bat eskaini genion. Eta orduan, egin ginun aurkezpenean, alkatea gurekin zegoen,
eta gero, udala dago mankomunitatearen barrenen. Gure mankomunitatea Laga da, Leitza, Goizueta, Arano, Areso, eta hor pisu handina Leitzek do. Orduan, Lagari eskatu ginen gauze bera. Bazkidetzea, legitimazioa, babesa, eta herrin aurren, eta orduan, aurkezpena egin ginen, udala, zaindu elkarteko kideak, Laga, eta herriko jubilatun elkartea. Baita ere eskatu ginen babesa. Orduan, hori izan duzen hasieratik udalaren papera. Oain galdetzen baldin badiezo, nola ingo zinukea berriz atzea itzuliko bazinete, konpromiso handiko eskatuko ginen. Zer da konpromiso handigo? Diru asko, ez. Ez, nik uste implikazio, gutxi eskatu ginen, eta gutxi eskatzen dozonen, hori eman da asko da. Orduan, alde hortatik, kejarik ez alrebez eskerrona. Baina, niko hain berritik hasiko bagineke gauze asko inen ginu zen diferente. Baina bat, nik ingo nuke igual, hausnarketa aman komun bat eskatuko nion udalari, o udaleko norbaiteri, bai? Gurekin puntuz puntu hausnartzea, hauek dien egiz behar, asebete behar dien behar nagusik, edo ez, igual besteren bat da, eta beste toki batetik hasten ga. Bai? Eta gerora, esango nik, guazen jartzea helburu batzuk, eta helburuei betetzen baldin badiek, guazen baliabide batzuk jartzea, hori martxan jartzeko. Eta igual ez da soldatak eta baizik eta bakaikoan, ez dakit nontzen, esaten zen bezala, lokal bat, toki bat, edo jubilatu elkartearekin lankidetza bat, elkarlan bat. Diferente, ez dut esaten gehiago gutxio, baina implikazioa bai, ez diru aldetik. Ongi iruditzen zat, jorratu dugun bidea ongi da hola. Ze ez da izan du karga bat gehiago herriko udalarentzat, baizik eta esperimentu bat, atera den bezala, gure ustez ongi, baina hori ez da, hori da gure ikuspegia ez, beste batzuk igual beste gauz bat esango duen, baina ez da izan, ez udalaren diru laguntzetatik, ez hor, ja, badakizu diru laguntzaz bizi baldin bazea, gero hoi mozten baldin bada, erortzen da. Orduan, gaur egun zaindu mantentzen da. Mantentzen da bere zerbitzuetatik, etxez-etxeko zerbitzuetatik mantentzen die bere langilek, garbiketetatik mantentzen die bere langilek, jangelatik mantentzen die bere langilek, beste batzu bolondresak gea, hor lan nahi gamuzutruk. Orduan, da txiringito bat, hola esan da, jaten ez duna. Ez txiringito zintzilik gelditzen den oitako bat. Orduan, alde hortatik, nik uste asmatu ginula, baina bai eskatuko, nik behintzat nire aldetik eskatuko nun, hausnarketa aman komun bat udalarekin. Eta lanketa bat. Bai, ondo. Ondo, gaina ondo indezu, ze hasieran ematzen, dirua, baina. Ez, hori ere importantea da, baina askotan igual horrera mugatzen geha, ez? Eta nik uste, balako proiektutan, zuk esan duzun, ez? Kompromisoak eta komunitate horren saretzeak, ez? Lehen esan duguna, askotan, herrian dauzkagu beste hainbat zerbitzu, beste hainbat elkarte, eta da hori dena nola josi, ez? Eta nik uste hor, askotan proiektuak beti aparte irudikatzea ditugula, eta horiek josteak ere ze garrantzia daukan, ez? Nola, zoze gaizki ateatzen denen ere, ez egituan erortzeko. Bai, guk adibidez orain, ari ga beste proiektu bat idazten, momentu honetan, jubilatu elkartekin elkarlana mantendu dugu denbora honetan guzin zehar, mankomunitatekin denbora honetan guzin zehar, eta orain proiektu hortan saretzen, saiatzea saretzen, baina ja eskualde mailan, mendialde mailan, beteluko zarretxeakin, ze horreiga elkarlanen ari ga, beteluko udalakin zarretxeari lotuta dagolako, berriz ere Leitzako udalari babesa eskatuko diogu, proiektu berri hontarako, Laga mankomunitateari, kasu hontan Irurtzungo mankomunitateari eskualden Nafarroako egoera administratiboa da Kafkianoa. Orduan, mendialdean daude 3 mankomunitate, 3 zerbitzu sozial mankomunitate, 3. Horietako 2 eskatuko diegu, eta orduan, saretze hortatik, nik uste askotan dirua da behar den gauza bakarra. Baina beste batzutan, dirua baino elkarlan hori garrantzitsugoa da epeluzera gauzak aterako baldin badie. Eta oain gaude momentu hortan eta lanketa hortan. Nik uste, saituko genukela hola, baina esan dut denak batea, hausnarketa komun bat inbar genula, eta igual momentu hona da, bai Uxue eta bai Beñati
mai inguru honta txertatzeko eta pixka bat denon arten hausnarketa orokor batzuk egiteko, eta pixka tartetxo bat uzteko ere, publikotik egin dituzuen galdera hoiei ja buelta batzuk emateko. Nik aurreneko galderatxo batzuk ingo ditut, pixka bat giroa berotzeko behaien arten ere, eta pixka galdera hoiei forma ematen diezuen bitartean, gero ja irikiko genuke txanda publikotik, denon arten hausnarketa konpartitzeko. Esan dugu, txandea galderai formak ematen nahi den bitartean, igual zuei jarriko zaituet pixkat lanen. Xabier pixka nekatu gongoa, deskansu utziko jo, bertsolari bezala, oain kantatu berri dunez utzingo jo. Baina, pixkat, baina ingo nuke zuen arten sortu dien galdera horiekin hastea, publikoa hasi beharren, zuek hastea elkarri galderak egiten, ozerk atentzioa gehiago deitu dizuen, edo... Hau itzen duen espero, Bueno, ez egin nik galdera baino gehiago, nik adibidez, lehitzaldeko proiektu nun berri hola ez nun, lehen urte batzuk badie, igual ekoizle batzukin, eta hola elkartu izan du gala baino, egizan galdera baino, pixkat, inbiti puntu bat eman dira, ostras, gustatu zait, askotan ez da elkarlan eta proiektu horiek herri txiki horietan ematen duen indarra eta aurrea pauso, aurra bide hoi. Hoi da, hola pixkat atentzioa dekiten eta, holako txispio bat sortzen da, ezta? Ez, nik baukat, galderat ez, aipatu zu, ez, zuzena da baina galdera, hola, aprobetxatuz. Aipatu zu hori, ez, gaur egun elikagaiak ekoizten dituzuten pertsonak izan behar ez dutela ganaduzale, komunikatzaile, ez, administrari, garraiolari, ez, eta nahi horrek kezka handia, harremana izan degunean, ez, kezka handia sortzen dizen, erreleboaren arazoaren aurrean ere, niretzat, ez, hainbeste gauza egin beharra eta saturatzea eta zuri agian, ez, ganaduzale izatea gustatzen zaizu, baina inbarrezu lanaren 60% beste gauzetan, ez. Eta horrez, kolektiboa eta komunitatearekin gauzak antolatzearen balioa etorri ote daiteken horietako lan batzuk kentzeaz, ez? Eta galdera ze kenduko zenuken eta nola kendu genezaken hori, ez? Lan, ez, estra horiek gaur egun gero eta gehiago egin behar dienak, ez? Batez ere niri hori, ez? Komunikatzaile, zenbat denbora pasa behar duzu komunikatzen, saltzeko, ez? Bestela kanale agian hobeto egituratuak egongo baliake, ez, errexago salduko zenukena, ez? Igual gustatzen zaizu komunikatzen aritzea. Horren, galdera zuzena da, baino adibidez, elikalurren, amezketan sortu deun elkarte horreke bai, funtzioi bazun pixkat, igual elkartek hartu du, egun baten igual, ingo deu gure animalekin, baserrin, mendin, ez tekin nun, argazki, herriko argazkilari batekin, ez da, igual, argazki saio bat, eta kasu honetan adiez, igual, elikalurre tarteka jartzen ditu, publikazio batzuk, histori batzuk, edo nun, zuk ematen diozu partekatu, eta jaba dijoa zan, bestela zuk, ez da, askotan inbar deu, maiatza dator, mendia jun bar deu, pentsatzen gaude, alako argazki bat aterako dugu, bideen, gure kasun oinez iten dugu, ez da, behorrekin ibilbidei, bideen zoaz, animalin pendiente zoaz, baina zoaz, kamarakin, mobilekin edo loksa, baina grabatzen zoaz, puntu hontan zatuko dugu, beste, zoaz irudikatzen, inbar dezun publikazio, edo, saretako behar dezun materialoi generatzeko, azkenen, bi lan batea, askotan igual guk familien itxen deu, umeke bai gukin datozti, beste, azkenen, bai da, lan karga bada. Baserritarrak gea, eta ez du, guk gure produktue oso gertun saltzea lortuko bagenu, gure kasun guztiak kexatuko gu Gipuzkotik ez gehateatzen, ez baina dagoela oso eskari berezi bat, baina asko muitu behar baldin badezu, baina da lan karga handie da, eta elkartek adibidez baita ere, guandiken ez dugu garatu, baina bai aipatu zen, banaketako adibidez, nik nire auto bat, egokitutako hotz sistema batekin behar dut, baina amezketan igual gaude haragikin gabiltzen 3
pertsona. Bakoitzek berea dauke. Gastuk igoitzen die. Orduan ez da genuen, igual denon arten edo elkartetik, igual auto bat egokitutakoa, eta gure arten hitz egiten dugu, eta nik egun honetan ningo de banaketa, zuk urrengo asten, eta beste egun baten, igual elkar banatzen baldin badegu, kostu ere bai jaitxitzen da. Orduan, olako gauzeke bai, askotan, ez gea konstiente, baino murrizten due azkenen gastu hoi. Eta orduan, igual, ez da, komunidaden edo talde mailan egiten dien ariketa hoik, nik uste beharrezkoak diela baita ere, esaten duena, kostuk hilo egiten die, esken berriz, bai, oza, azkenen, askotan, nik erabiltzen duten gauza da, baina da, bakoitzak egiten duela ahal deuna. Eta orduan igual, elkartzen baldin bagea, igual denon arten indezakegu beste zerbait. Eta horrek ekartzen du, errestasunek, edo saretako materiala sortzea bezala, garraioako, edo eukiko genu bat Tolosaldean, hiltegi bat eta orduinan bezalako despieze sala bat, igual eukiko genuen beste aukera bat. Orduan, pixkat, bada hor, ez dakit. Ez da erresa, denia iritsi behar deu, baino ez dare bi esku bakarri dazko. Nik beinaten bukaerara helatu naiz eta niri familiz aurreneko sektoretik nator, bi aldetatik, Leitzekoa baserritik eta Ondarrukoa arrantzatik. Eta beti atentzio dituik nola Euskaldunek arlo askotan kooperatibizazio edo soluzio kolektiboak emateko oso azkarrak izan gan, eta nekazaritza mailen distribuzioa eta bai, transformazioare bai zenbait arlotan, baina esplotazioa bera ze gutxi kolektibizatu dugun. Eta beltzantzan gutxio igual. Nik uste dut, nik horrei buruz buelta asko eman dizkiot bururi, eta uste dut hor badugula etxearekin bezala, osea, aberekin dugula jaia identifikazio bat, ez? Akordatzen naiz, esperientzi batzuk nola izan du dien horroko baserritar batek besten aberek zaindu, oporretara joan alizateko eta Leitzen nola esaten ziren batek, bai, ailatu nintzen da errape guzti kakainez euskean. Hoi geztakiei ezten, bere auzoan gatik aizen, ez da esaten, baina zen, ez da nola esan, zure umek beste baten esku utziko bazinuz olako zea batez, eta aldi beren, bainaten bukaera, osea, saioko bukaera hortatik hartuz, abeltzantza bezalako sektore gogor baten, nik uste dut, gogor eta aldi beren balio handiko produktua duna, ze esnekik haragie oso baliotsuk die. Hor, nik uste dut, ez dugulain gizarte bezala esplorazio kolektibo bat. Eta horrek, nik uste, hor, egon ditezkela zenbait pista edo soluzio, ez daukuet, barita magikoik, baina niri askotan deitu, osea, industrian oso normala egiten zaigu, biltzen gairu, 4, 6, 8, 12, erosten ditugu 1.000.000 balio duen makinak, kooperatiban, egiten dugu, eta hortan ja dugu kriston prozesu kolektiboa atzetik, ez? Eta nik izaten du, Leitza baten, gaina guk komunalak dauzku Gipuzkoan ez bezala, gutxi. Ez, Nafarroa noa indiken suertez, lur komunalak asko die, 140 Nafarroko 140 mantentzen da komunal bezala. Larre asko daude. Hor badago aberastasun bat, gerota gutxiko kudeatzen dena, ez? Leheno zen ondasun kolektibo bat, leheno, modu kolektibo individual baten kudeatzen zena, gero ja individuala, familia bakoitzen bere puxke, baina ez da, nik ez dut ikusten ingurun olako bai igual oso gauza testimonialak, baina ez dakit, herri bezala atentzioa deitzen dit horrek. Ez dela soluzio kolektiborik lankarga hori zehatzeko, ez? Jesteko, adibidez. Nei horregatik iruditzen zait garrantzitsua adibidez, Orduñako adibidea, ezta? Bai da igual, behar batetik sortutako gauz bat, osea, bertako baserritarrek eta behar batetiken bultzatu duen gauz bat, eta hemen lehen aipatu duen bezala, igual ekoizle desente bagaude inguru honetan, eta
ez gehala gai, eta nik, bueno, ba, igual ezagun batekin edo bestekin ba, komentatzen duzu, eta jo, bai, ba, elkartu behar genuke eta hasi behar genuke, baina azkenen egunerokotasun hortan, ba, esan duen, ez gea elkartzen eta ez gea hasten, ba, igual, inbarko genuke, ez da, lehitzen bezala, igual, hausnarketa asko gabe, zerbaitetan abitu uztan, baina, ateratzen den, baina, bai, esango nuke, beharroi, nik nahiko identifikatuta duketela, eta lehen esan dez bezala, bakoitza goaz gure biden, ahaldeun bezala aurreak egiten, baina egia da igual kolektiboki elkartuko bagine, gauzek arlo askotan errestea lortuko genukela. Nahi ere atentzioa ditzen diten gauza bada hori ez, arrazoi asko daude antropologikoak, historikoak eta bar, baina gu adiez bi eremutan, bi proiektutan eta lehen sektoreari lotuta, jarraitukoet, batez ere hori esploratzeko aukera ikustet baratze zaintzan. Baratze zaintza lur gutxio behar du, intensiboa da neurri batean, eta gainera egin lehenagotik txalde bat izan gabe martxan jarri daiteken zerbait da. Ez? Eta hor dago konponenteetako bat, ez? Eta Gasteizen inguruko lurralde guztian lur asko gutxi gelditzen nahi, edo ez, erabilerari gabe gelditzen nahi die, baina pixkat hemengo konfigurazioarekin antzekotasun gehiagoekin debagoienan adiez, ez? Udalek eta baituztein baldur baratze egintzarako posibilitate bat dienak, eta hor bi esperimentu martxan jartzen nahi eta helburua da lur publikoekin edo lagatutako lur pribatuekin, baina nola baite poltsa batean jarritakoekin, baratze zaintzako nekazarien langile kooperatibak sortzea. Hau da, lurraren jabetza lagatutako zerbait izatea, eta esplotazioak ez izatea individualak, baizik eta kolektiboak. Zuk egin dezakezu zure bi pertsona egon daitezke bi hektareatan, beste herri batean beste bi pertsona beste bi hektareatan, eta nolai modu distribuituan lur publikoekin, lehenengoak oinatin gaina udalak berak ja lagatu ditu, eta hor lanean hasiko dienak kooperatiba batean lan egingo dute, baina gero Eskoriatzan jarriko den baratzean, kooperatiba berdineko langileek. Dena nekazariak izango dira, baina elkartuko dutena da lana. Eta da esperimentu bat, Zen, doa nolabait lan horrekiko dagoen ikuspegi guztiaren kontra, ez da, nola esan, ez? Kulturalki kontrakulturala da, ez? Orduan, netzat, baratze zaintza bere berezitasuna ditu eta hor igual erresago ikusi daiteke, ez? Baina, lehenguan, udarako konbertsazioetan eta komentatzen genuna, ez? Nola zen Heidin laguna, Pedro, ez? Pedro bezalako langileen kooperatibak, ez? Nun animaliak eduki daitezkeen inkluso gutxiago, ez? Eta baino egongo diren langileak, ez? Kooperatibizatuak, ez? Horiek larretara eramango dituztenak, eta da gure frikadak, baina ulertzeko. Ez da, askotan esateet ere, imaginatu egin behar da, ez? Ze aukera dauden zen, ze aukera emango luke horrek, nekazari profesionalak egotean, kasu honetan baratze egintzara bakarri dedikatzen dienak. Eta kooperatiba horrek edukiko du, bere salmenta arduraduna, salmenta egingo duna, komunikazioa egingo duna, eta gero administrari bat, fakturak egingo dituna, ez. Ni naiz ere erabat lanaren espezializazioaren aldekoa, hiperespezializazioaren aldekoa, baina uste gauzak ondo egiteko eta bizitza bizigarriak izateko ere, bakoitzak bereak egin behar duna ondo egitea eta hori ondo antolatzea ere aukera badela, esanet, kooperatibetan lan egiten dugunak hori bilatzen dugu ere, egiten dugun hori ahalik eta hobekien egitea eta gustora lan egitea, gustora bizitzea, lan gutxiago egitea, hori ez da izan kooperatibismoaren logika, baina gaur egun kooperatibismoan gabiltzan askok ere hori errebindikatzen dugu, bizitza honak izatea, lanak ere karga gutxiago izatea eta egiten dugun hori gustora egitea. Hori nik nahiko nuke eraman ere beste eremu askotara, zaintzara, elikadurara, eta horretako usteet imaginatu egin behar dugula. Eta askotan egunerokak ez digula uzten ere beste posibilitateak imaginatzen. Bueno, jardunaldi hauen helburua bazan hausnarketa bat zabaltzea,
Eta lehen esan dugu, ez? Nik uste adibide hauek zoze erakutsi baldin badigute da, banaka gutxi egin daitekela eta azkenean taldeak egiten dula, ematen diola sendotasuna proiektuei, da nik uste kasu honetan ere antzekoa izango ala, ez? Nik hola beste puntu batekin bukatzeatik, gaur egun bakizue irudie eta ze importantea da, nik uste zuen dekorazioa, ze politie, zeak ploterrak eta gauzak, ez, gaur egun ze zainduta dauden, ni fijatu naiz detaile baten, da uste hor bukatzeko oso ondorio politia dela. Fijatu baldin bazate eszenario horren erdi-erdin, kartel bat dago. Esateuna, ez ireki leio hau mesedez. Nik uste gaur 3 leio ikusi diteula, beste leio batzuk ikusi txeu iriki beharrak, eta jardunaldi hauek balio ezate bala, leio berrik irikitzeko. Eskerrik asko denoi etortzeatik.